Interneten aurkitzen dugun edozein bideo, gehitu aldugu gure zerrenda batean. Horretarako egin behar dugun gauza bakarra da bideoa bilatu noski, aurkitu, kokatu bideoan, eta gorde botoian sakatu. Nik hemen badaukat eginda erreproduzio zerrenda bat musikarena, baina orain sortuko dut beste berri bat, Mate izenarekin adibidez. Sortu eta Mate. Esango dio pribatua ala publikoa izango den, eta sortuko dut. Nabigatzen jarraitzen badut, eta aurkitzen badut beste bideo bat, berriro egingo dut gorde, eta Mate barruan gorde. Badauka sortuta reproduzio zerrenda, Mate barruan gordeko dut. Eta hemendik aurrera nire kanalera baldimanoa, zure kanala, ikonoa sakatu eta zure kanala, hemen bertan, nire kanalean, eta sakatzen badut hori kudeatu bideoak eta reproduzio zerrendetan, erreproduzio zerrendak, hemen bertan baditut bi erreproduzio zerrenda horiek. Musikarena eta lehen edo orain sortu dudana matematika arena. Hori ere noski bere estekarekin partekatu ahal izango dut. Bere esteka kopiatuz eta nahi dudan pertsonari pasatuz.